Ongi etorriak osasuntsu eta pozikeko beste programa batera. Gaurkoan mindfulness eta meditazioa. Eta horretarako ekarri dugu mediku bat, zertarako den onuragarria gure osasunerako. Eta Ibon Gurutxaga dugu gurekin. Kaixo Ibon? Kaixo berriz, itxaso. Orduan, meditazioa, mindfulnessa, kontzeptu hauek dira pixka bat hori erlaxatzeko, edo presenteago izateko teknika batzuk. Hori da. Efektibo okaldira, hau da, 10-15 minutuko meditazio bat egitea egunero? Bai, azken 10-20 urtetan ikusi da mindfulnessa oso onura asko dituela pertsona askotan. Osasuntsuak dauden pertsonetan, baina baita beste gaixotasunak dituzten pertsonetan. Eta 10-15 minutu horiek oso onuragarriak dira bai. Ez zertan ez pentsatzea, ez? Horretan datza mindfulnessa. Bai. Eta baita ere, batzutan ere egiten da mindfulnessa inkluso jatearekin, ez? Hau da, presente egotea, momentu horretan, ez? Arnasten zauden moduan, baita ere jaten ari zaren horrekin, ez? Ez mila gozetan egon, baizik eta... Bai, ikusi dena mindfulnessa onura asko dituela, eta baita, esate duzu moduan, jaterako momentuan erlaxatzen baldin bagara, prozesu edo jateko momentu hori lasaiago edo mantsoago egiten dugu, eta baita, hitz egin genuen moduan, horrek onura baita baditu, ez? Eta gero gure gorputzarekin pixka bat baita ere konektatua egotea, ez? Body scan deitzen diren horiekin, ez? Nola zaude, ze puntutan duzu mina edo... Bai, erabili dezakegu mindfulness momentu hori horri egiteko, ez? Azken finean body scan hori da, mindfulnessa egiten dugun momentuan edo erlaxatzerako momentuan, gorputza talde ezberdinetan banatu eta pentsatu nola daukagun momentu horretan, ez? Hanketatik hasi, non daude kokatuak, mina baldin badaukagu edo, eta igotzen joan gutxinaka, azken finean ezertan ez pentsatzeko eta bakarrik gure gorputzean pentsatzeko, gure arnasketa moduan, edo erritmo horretan, eta bai. Gero baita ere, insomnio eta duten pertsonekin, loaren garrantzia badakigu zein den, edo lo nahikotxoa egitearen garrantzia. Eta mindfulness eta meditazio teknika hauek batzuetan laguntzen dute, erlaxatzio puntu horretara llegatzen, arnasketan enfokatu, eta igual loa hartu edo... Bai, lo egiteko arazo asko daude, gaur egungo gizartean, eta neurri desberdinak ditugu hori ekiditeko, mugikorrak lehenago utzi, 2 ordu baino oetara sartzen garenean baino 2 ordu lehenago utzi, telebista baita utzi, argiak itzali edo jeitsi, eta besteak beste mindfulnessa, ez? Mindfulness ariketa bat egiten baldin badugu, ohean lo baino pixkat lehenago, erlaxatu gaitezke eta mindfulness prozesu horretan lo hartu eta hurrengo gunera arte. Baita ere, badago orain modan asko, argi gorri hori, ez? Edo, esaten dute igual argi hau txuri hau ez dela oso ona guretako, ez? Bai, argi txuri honek oso eguzkiaren antza daukanez, horrek melatonina, kortisol, mailak pixkat manipulatzen edo pixkat trukoa egiten dugu, ez? Bai, eta argi gorri horrek argia ematen du, ikusi dezakegu gure logela nola dagoen adibidez, baino melatonina sintetizatzen jarraitzen da eta horregatik onurak edo ez da hain kaltegarria. Igual frogatu beharko dugu, ez dakit ni hori entzuna nauka, baina ez pinoz frogatu, baina gian frogatuko dut. Bai. Mila esker, saiatuko gara, mindfulness eta meditazioan oso hartzen, batzuentako zaila da, ez? Niretako adibidez batzuetan zaila egiten zaita oso hartzea, Horrek, gomendatzen dena da, mindfulnessa egiten ezakien jendea, 2-3 minutu hasi eta gutxinaka, hori luzatzen joan. Erritmo hartu. Ez hasi 5 minutuekin, ze azkenean... Aztoratuko zara. Bai. Mila esker, Ibon, gaur ere, zure aholku guztiengatik. Hurrengo arte. Agur.
Elikadura eta immunitate sistemaren garrantzia osasun prebentzioan. Immunitate sistema gure gorputzaren defensa sistema da eta elikadurak funtsezko eragina du horren funtzionamenduan. Elikagai egokiak kontsumitzea lagungarria da infekzioen aurka babesteko eta osasuna indartzen laguntzen du. Ona nola? Nutrienteak eta antioxidatzaileak, elikadura osasungarriak ala nola frutak, barazkiak, haziak eta fruitu lehorrak, C vitamina, A vitamina, zinka eta selenio bezalako mantenugaiak eskaintzen dituzte immunitatearen funtzioa hobetzen dutenak. Prozesu inflamatorioak kontrolatzen laguntzen du. Elikagai osasungarriak antioxidatzaileak eta omega-3 gantz azidoak dituzte eta horiek inflamazioa murrizten laguntzen dute immunitate sistemaren funtzionamendua optimizatzeko. Prozesu digestiboaren onura. Esteek oso rol garrantzitsua dute immunitate sistemaren funtzionamenduan. Zuntza eta prebiotikoak dituzten elikagaiak, ala nola barazkiak eta haziak, esteen flora onuragarriak laguntzen dute, eta horrek defensa sistema indartzen du. Elikadura osasungarria eta orekatuak, elikagai naturalak eta antiinflamatorioak aukeratzea laguntzen du immunitate sistema indartsu bat edukitzen, gaixotasunen aurka babesteko. Immunitate sistema zaintzeko eguneroko elikadura orekatua bat izatea ezinbestekoa da. Dieta vegetarianoa eta veganoari buruz hitz egingo dut. Bere onurak eta kontutan hartu beharreko gaietaz solastuko naiz. Bueno, erran, dieta vegetariano edo vegano bat ongi planifikatuta balima dago oso onura osasuntsuak ekartzen aldituela. Ikerketa askok erakutsi dute hauek lagungarriak izaten aldirela kolesterol txarra murrizteko, hipertentsioa jausteko, kontrolatzeko eta bihotzeko gaixotasunak prebenitzeko. Erran bezala, horrelako dietek zenbat mantenugai funtsezko modu konstientean bermatzea eskatzen dute. Hau da, badira, vitamina batzuk dieta vegetarianoan edo veganoan ez daudenak, orduan hori suplemento moduan edo hartu beharko genituen. Adibidez, B12 vitamina, hau bakarrik jatorriko elikagaietan dago, eta orduen gehigarri moduan veganoek hartu beharko zuten. Gero, burdina landariturriek badute, baino lekaletan eta zerealetan dago, baino C vitaminarekin hartu beharko zuten duten burdin guztia xurgatzeko. Omega-3 gantzak, hauek gehien bat arrain urdinetan daude, orduan veganoak linazietatik, intxaurretatik edo alga olioetatik hartu beharko zituzten. Dieta vegetariano edo vegano bat ongi dago eta zaindu behar badire etapa batzuk gehiago zaindu beharko zirenak, adibidez haurrak, nerabeak eta ordun dauden pertsonak konstienteago izan beharko ziren dieta vegetariano bat egiterakoan edo kontutan hartu beharko zituzten suplementazio batzuk behar handiagoak dituztelako. Garai horietan hazkundea, garuna eta gorputzaren garapena bereziki oso aktiboak direnez, elikadura behar bereziak izaten dituzte. Ez dira arriskutsuak, baina oso ondo planifikatu behar dira. Eta osagarriak hartzea oso gomenigarria izango litzateke behar diren nutriente guztiak eta osagarri guztiak hartzeko. Normalean, ariketa gehienak gimnasioetan egiten da, barrekin, diskoekin, mankuernekin, kettlebellekin eta herramienta pilo batzuekin. Baina, etxean gaudenean askotan ez daukagu materiala hori eta banda batzuekin, elastikoekin, lan oso egokia egin dezakegu ere. Bakarrik jakin barra nola egin. Adibidez, egin dezakegu deadlift egiteko, bilatu dezakegu banda bat nahiko gogorra egiteko, intentsitate jarriko diogu
beherago edo gorago hartzen goma intensitate emateko, jarriko dugu gorputza zuzen eta egingo dugu deadlift konbentzionala. Besoak erabat zuzen eta hemendik gora eta behera kontrolatuta. Vale, eskuata pizka bat zailagoa da, eta nola jarriko dugun goma, zure gomaren tentsioaren arabera egingo dugu. Askotan errazena da, pizka bat zapaldu, pisu hartu hemen, beza hemen goinean joko bazenu bezala, goblet moduan, eta hemendik gora, behera eta gora. Belaunak beti, kanporuntz, eta horrela egin dezakegu nahiko ondo. Badago jendeak egiten duela horrela. Eta horrela ipini, eta horrela. Balitek ere, proposamen oso egokia da ere. Split squat, edo bulgariarrak indetzik ere, jartzen atzeko hanka banku baten gainean, edo sofan gainean, edo bestela da gauza bera. Beti jarriko dugu pisua hemen, tiratu, tensio emateko, eta hemendik orain, gora eta behera. Eta gauza bera egin dezakegu, egiteko deadlift hanka batean eginako. Horrela, behera, gomak batean gaitu behera, eta gu gora egingo dugu, kontrolatuta beti. Hor. Normalean, hanketako ariketa egiteko, goma fuerte bat beharko dugu, eta goiko partea lantzeko goma arinago beharko dugu. Orduan, goiko egiteko, adibidez, sorbalden altxara lateralak egiteko, indeteke esku batez bakarrik, hemen kontrako hankan ipini, eta gora eraman, hor kontrolatuta. Edo indezakegu, indarrain badaukazu, biak hartu horrela, tentsio gehiago daukago makorduan hemen, eta hemendik biekin batera igo. Orain erakutsiko dizkizuedan ariketak, haiek bakarrik solte onura izan dezakete bakoitzaren pertsonarentzat, egiten duen pertsonarentzat. Baina haiek elkartu behar dira eta antolatu behar dira pertsona bakoitzaren azterketa ezberdinak izan da. Masaje atala egin eta ondoren egingo dugu estiramendu atalak. Hobe da masajea egitea lehen da bizi eta gero estiramenduak. Horrela, muskuluak leunduko ditugu eta estiramenduak egiteko erraztasuna emango diogu. Orain, iskiotibialak landuko ditugu. Hankaren atzeko partea iskiotibialetatik hasten da. Iskiotibialak eta lehen esan dudan bezala, bikiak eta soleoa. Orduan, buruz gora jarriko gara, eta adibidez, eskuineko hanka landu nahi baldin badugu, goma oinan jarriko dugu, eta gure gorputzerantz tiratuko dugu. Saiatu beti gure hanka zuzen egotea. Ez da irekita, ez da itxita, edo belaunaren rotazioarekin. Konpentsazio horiek estiramendua gaizkitu egin dezakete. Orduan, gurera bota eta
tentsioa sokarekin guregan. Ikus dezakegu ze erlazio daukaten iskiotibialak, bikiak eta oin plantako muskuloak kate muskular berdinean daudelarik. Nola ikus dezakegu? Hola estiramendua egiten badugu, pixka bat tiratuko zaigu, baina hanka eta oina gurera etortzen badira, gehiago tiratuko du. Zergaitikan hanka gurera etortzean hemen gehiago tiratzen zait, erlazio horrengatik. Ikasketa asko egin dira, bizitokiaren arabera eta bar, eta ikusi izan da, askoz ere sintoma ansioso edo estresarekin lotuta daudenak, inkluso depresioarekin lotuta daudenak, askoz ere handiagoak direla hirietan bizi diren pertsonen artean, naturan bizi diren artean baino, ez? Oso adierazgarria da, batez ere haurrengan ikusten da asko, nola nahasmendu emozional askoz ere gutxiago bizitzi izaten dituzten herrietan, eta zergatik da hori, naturarekin daukaten kontaktuagatik. Naturaren giroak sortzen duena, ez? Guregan sortzen du lasaitasuna dauden soinuengatik, usainengatik, argiagatik, eta bar, ez? Bertan egiten dugulako kirola gehiago, bertan arnasten dugulako aire kalitate hobeagoa. Normalean naturan gaudenean gehiago zaintzen dugulako gure likadura adibidez. Jaten dugu hobeto, edaten dugu alkohola eta azukrea duten gai askoz ere gutxiago. Eta gainera, naturan gaudenean, ematen digu denbora pentsatzeko, gure buruarekin egoteko, sormena likatzeko, gure burua malguagoa bihurtzen da, ez? Askotan egiten ditugunean irtenaldiak naturan eta bar, suertatzen dira arazo desberdinak eta horri aurre egin behar zaie bakarrik zure rekursoekin, pertsonalak direnak. Eta, azken finean naturan ibiltzeak, geroz eta gehiago ibiltzeak, geroz eta ongizate handiagoa ekartzen digu horregatik. Bertan sortzen diren hormonak, neurotransmisoreak, gure muskuluen egoera, lausagoa delako, eta bar, zoriontasuna handitu egiten da, alaiago egoten gara, eta gainera sortzen da, geroz eta naturan gehiago egoteko nahi eta behar hori. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.